eskerrik asko esatea horre errepide iskinean egontzaten jarraitzaile, euskal jarraitzaile da nahi, izugarri dalako, ez? Hor erakutsi dezuen eta erakusten dezuen bizi poz hori eta sentimentu hori izugarri da, ez? Jende guztie badanak oiuka, gorka, eta, nera nahi seguro opaion, eta, tropelean etzan beste zer entzuten, ez? Inutzenan tropelean eta anak opa eta hori da izkenen kiston motivazioa. Danak egotea zurekin eta hor gainen eta izugarri da, bai.